gaur, azaroen 25. Nazio Batuen Batzar Nagusiek aitortu dauen moduen, emakumeen ganako indarkerize desagertzeko nazioarteko egune dugu. Emakumezkoen eta gizonezkoen arteko harremanak gure jendartien oraindik desberdintasunien oinarritzute eraikitzen die. Eta ondorioz, eguneroko jarreretan argi geratzen die. Horrela, lan eremuen, herriko zaizetan, gaztien artien, emakumeen askatasune baldintzatute dau eta eraso sexistak ikusten duguz. Eraso horietariko asko, hain daude normalizatute gure jendartien eta hain die egunerokuek neska gaztiek ez dauiela eraso bezala ikusten. Zenbait faktorek neska gaztiek sufritzen dituzten 11 mikroeraso sexista erakusten dozkuie, bai eleunak dielez normaltzat hartzen duguz. Faktore horietariko batzuk diez, neskan sexualizazio etengabie, emakumearen gorputza desira objektu gisa ikustie, kontrola ezineko sexualitatea duen gizonezkoen estereotipue, berekin zen erantzunkizun orotik salbuesten dauena, edota jasarpenaren naturalizazioa hurbilketa sexualeko estrategia moduen. Emakumeen ganako indarkeria errotik desagertarazteko argi izan behar dugu honek danak erasuek dizela. Eta desberdintasune eta sexu indarkerize sustatzen dauen mezu sexistak alde batera itzi behar dugu danon artien. Emakume eta gizonen arteko ereduek guztiz aldatu behar dugu. Izan be, harreman afektibo eta sexualak eraikitzeko modue aldatzen ez badugu, ez dugu errealidade hau aldatuko. Eta horregaitzik, emakume eta gizonezkoen arteko berdintasuna oinarri izango dauen beste eredu sozial bat lortzeko laneitzeko konpromisue hartzen dugu. Izan be, hori da emakumeen aurkako violentziarekin bukatzeko moduet. Errespetue, askatasune, autonomize eta berdintasunien oinarritutako harremanak eraiki behar duguz danon artien. Horrez gain, gure udalak bere eskumenen esparruan eta indarreko legerize aplikatuz, parekidetasunaren aldeko eta emakumeen ganako indarkerizen aurkako udal politika aktibo, oso, parte hartzaile eta koordinatue landu eta garatu nahi dau. Lortu daigun danon artien indarkeri sexistarekin behingoz amaitzie eta parekidetasunien oinarritutako jendarte eredu barri bat sortzie. Beste barik, eskerrik asko mensauzien dan hori eta gaur, danan izenien guzan daugie manifestotzu bet irakurri, hemen itziar dako euren ordezkari, eta gero Bermioko emakumeen taldekue, hemen kasuen errosapekue dan maribi daku bebai, berat berbatzuk botatzuko gotzuzelako. Eskerrik asko dan hori, eta egun hon bat pasa. Genero indarkeriaren aurkako nazioarteko eguna. Gaur, azaroak 25, emakumeen ganako indarkeria desagertzeko nazioarteko eguna ospatzen da. Manifestu honen bidez, genero indarkeriaren aurka gaudela adierazi nahi dugu. Horraitik, San Francisco eskolako komunitateak konpromiso hau ekartzen ditugu. Emakumeen eskubideak, beraz, giza eskubideak defendatzea. Genero indarkeriaren eta edozein indarkeri motaren aurka jokatzea. Eta gatazkak pazifikoki konpontzea, inolako indarkeriari gabe. A ver, me han cogido aquí un poco al lazo para que diga dos cosas, pero yo lo que aquí puedo decir es que no celebremos este día solamente celebrar o recordar como un día más. Recordemos a las personas que han ido luchando y están luchando para que no ocurra esta discriminación que hay a la hora de la violencia y de otras violencias, que no solamente es la física y la psíquica, hay muchas violencias de género. Y recordemos que las hermanas Mirabal fueron unas mujeres que lucharon por la no discriminación de sexo y contra los malos tratos, y ellas mismas murieron apaleadas un día 25 de noviembre de 1960. De ahí es el día del recordatorio de la violencia de género. Luchemos todos, estemos unidos y tengamos cuenta que no hay que celebrar solamente la violencia contra las mujeres,
contra todo el ser humano hay que luchar contra la violencia. Eta, bueno, jarraitu daigun, izan da moduen, hau ez da egun bateko gauzie, gaur egun seinalaue da, egunero indarkerize gure bizizetatik ia urruntzen dugu. Eskerrik asko.